Bueno, arepak. Arepak, hau da, lengua mundiala bazan, Venezuelan arepa gabe, ez dago ezer. Ez dago. Gaina, esan du, han parranda eta gero, joan behar da arepa jatera. Bai, areperak izan dute jatetxiak. Areperak. Hori garrantzitsua, nik eta nahitzen dut, beti inoiz ateratzen naizenean, gero zerbait jan behar dut, eta etxera joan da hurrengo gunean, beste gorputz batekin, Eta arepera egiteko, hau, ez da egite inoiz ikusi duzuen, baina badaude, nik hau, esan, eta polita boltza. Oso polita. Inoiz erosketak egitean egon, eta dendetan da ikusi dut, hau, marka hau, ez gaina, pan, deitzen. Bai, pan. Eta hau da, izan behar da. Harina pan, deitzen dugu. Eta hau da, hartuana. Mai blanco, 100%. Hori da. Eta hau etxe guztietan egon behar dan. Egunero, gu gure etxian, hemen, aztian behin, gutxienez, jate dugu. Bai. Arepak egiten. Arepak. Gaur, orain, arepak egiten ikasiko, eta egun ematean Venezuela juten mazarete, arepak gastatu. Hau da, neurria, begiz egiten da, ez? Begiz, hori da. Gutxi gora bera, segun ze kantidadea nahi dezu egin. Mendik anteatzen dira, gutxi gora bera, lau edo, lau arepak. Gero, segun ze tamaina, ze gustatzen zaizu. Orduan, aukera pila bat. Gu, Venezuelan, zu juten danean areperak. Areperaria jatetxeak, ez? Eta arepak bakarrik, gehiena sartzen da arepak. Eta, adibidez, badaude, labian egozita edo frigituak. Eta zu, aukera. Zer diferentzia hundila dakaberaien artean? Egozita labiana, pixkat zamurroago gelitzen da, eta bestia, kris-kris gelitzen da. Baina prozesu berdinak. Gu gaur egingo ditugu frigituak, eta ikusiko zer, erakutsiko izuen nola gelitzen dian bestiak, eta... Oso ondo. Jarraituko dugu. Orduan, da, irina, hartuaren irina. Ikusten dezu, ze fina da. Fin-fina. Gatza, gutxi-gutxi, gutxi-gutxi, pixkat. Eta ura. Taloak izango hasi, taloa berdina da, ez? Hori da, hau taloan oso antzaukat, taloan erinarekin. Baina ura hotza, ze taloetan epela erabiltzen da, ur epela erabiltzen da. Ez grumoak eukitzeko, eta honekin ura hotzakin ez dugu, ez da importa. Baina garrantzitsua pan, izan behar da pan irina. Hori da garrantzitsuana. Eta gehitu dugu, horrela, behatzakin bakarra naztuko dugu eta ura pixka gehiago. Hau noiz jaten da, horazio ze ordutan, hau gozaltzeko baita, ero... Gozaltzeko ere bai. Gozaltzeko, gauelako... Dena. Zuen gozariak zer ordutan ez natu behar lan gozaltzeko, jende hemen ibiltzen dala beti hoxe. 20 minutu lanera jo baino 20 minutu lehenago jeiki eta kafetxo batekin da, hanez, Venezuelan ordu bete lehenago jeiki da. Eta gainera, Venezuelan eguzkia eguntzentia da goizoko 6 laurden gutxitan. Ja 6 laurden gutxitan, ja eguzkia... Ze goiz bukatzen dien parrandak orduan? Bueno, batzutan bukatzen eta bestiak bukatu gabe. Baina, bai, iruretan, Eta jungo geha, pixka-pixkanaka, ura gehitzen, xamurra gelditorte, bere textura egokia eman arte. Kusten dezue? Eta gero barruan, hemen daukau frijoleak izango ziren, ez? Bai, gu detzen diogu karaotas. Karaotas? Bai. Kolombian da frijolak eta diena gero hori, hemen zuentzako die karaotas. Karaotas. Baina berdina da, produktu berdina, ez? Hori da. Bakarrik, hori, gu detzen diogu karaotas. Eta hau zer dira, egosita eta zer gehiago? Hauet daude egosita, tipulakin, pixkat, zilantrokin pixkat, eta gatza. Eta hemen? Eta hau da karne metxada. Gu detzen diogu karne metxada. Hori da, zankarroia. Tomateakin, piperrakin, illarrak, tipula. Eta hirugarren hau? Eta hirugarrena da reina pepiada. Hau da ospetsuana da. Reina pepiada? Reina pepiada. Eta, koloreatik ja aguakatea ematen du baukala. Bai, baina bakizu zer da pepiado. Pepiado da
hola, indartsua. Hau papiao da, ostro, horrela. Eta hau da, reina pepiada, gelitzen da, indartsua. Bai, eta hori dauka, aguakatia, tipula gordinik, beikona frigituta, oiaskoa egozita. Hau, bezperan utziko duzu egin da, bestela... Gozaltzeko, goizeko 3 ez, ordu bitan jeki behar, gozaria prestatzeko, hori goizeko 6 gozaltzeko. Baina hartzen baezu, honek, parranda inda gero, bueno... Urrengo gunean berria, bueno. Urrengo gunean, zaude... Gozaltzeko edo zer. Osa, lanerako... San Blasa. Bai. Han lanera sortan jonten da, ordutegiak zelan dira, bengo antzerakoak, ero... Sortzitan gutxi gora bera, azten da, ja... Martxa, ja, hango gauzak. Dendak eta holan, zordutegi izaten da? Behatzitan ireki, normalian ordu bat arte, eta gero 3etatik, zazpirak arte. Amengo antzera orduan, ez? Bai, bakarrik hori siestako ordua ez du egiten. Han ez dago... Ez da ohitura izizteko? Ez dago siesta ohitura egiteko. Ez? Ez. Bango egure aldiakin nolan, palmondo baten azpian jarrita... Ikasin behar dugu. Bueno, nik azten hau, Nik azten siesta, batzutan, nik egiten du, ez askotan, egia esan, umeekin da denbora askorik ez da siesta batatzeko, horiek ez dut ulertzen lako gauza. Bueno, zure txikiak orain di, baina... Bueno, ja juten da, ja galtzen da, bai. Ohitura hon hori. Bai, hori, ohitura honena da. Bueno, ikusten dezue, ja, xamurra dago, eta guain piztuko dugu zua, olioa pixkoa botako dugu, eta frigituak ingo dugu. Eta listo? Eta listo. Hauek berotin bar ditugu, ez? Hori jungo geha pixka berotzen. Zelan zan du? Karaotas. Eta karne mechada. Reina pepia... da, gero. Reina pepia dago hotza, hori da. Hori gainera, mayonesa puntxua haukat, pixka kremosidadia gehiago emateko. Zegona. Eta karaotasena, alubia zena, babarruna zena, jaten dugu gazta freskoarekin. Gazta berrindua gainetik... Eta deitzen diogu domino. Arepa bakoitza bere izena, oka. Bai, lehen, Alberto, egon garen benitze egiten, eta bera igustatzen zaioera gehien bat, deneti daukana, nola ditzena, txakurran, zegoen zan perro... Nola esan du? A ver, pinganilloa. Perrito con todo, hori da, perrito con todo. Eta hori dala, uste dana, sartzen zaiola, daukan dana. Bakarrik ez galdetu zeo zaidak azu barruan, begira itxetakin, eta listo. Seguro goxoa da hola. Hau, bintzat, aguakatian hau oso goxoa da. Lehen probatu dut, nik dana izartu diot, eta... Erra. Oso, bueno, orduan, hau utziko dugu, ikusi badeu, lehortu itenean, pixka gura gehiago, eta listo. Hemen olioa botako dugu. Bai. Hau erazio, egun batean zeiten da, egunean momentuan bertan, ero egiten duzue, egun batean da 2 egunetarako egiten duzue, ero momentuan egiten duzue? Normalian gu momentuan, baino, posible izaten da, 2 egunekin, 2 egun baino lehenago egin. O 2 egunetako, vamos. Oso goxoa gelditzen da, eta ja aurreatuta dakazu, oso ondo. Eta guain, forma emango diogu, lehenengo borobila, eta gero plis-plas emango diogu. Hori da, hola nibiltzen dira, azkarriken. Hori da, eta gozo gelditzen dira, eta bakarrik, bueno, klaro, jakiteko, nola da olioa, hartuko dugu bolita bat, eta sartuko dugu. Igo ingo diot pixkat? Bueno, hori da, hori ikusten duzunean bera bakarrik igotzen, ja? Honin berda pixkat hori... Zua hone oso azkarra dira. Badago varianterik holan gari irinakin ero beti harto irina da? Ez, beti harto irinarekin. Bueno, azkenean, hartoa da Ameriketakoa, zangoa hartoa da, beti erabili dutena. Guri ekarri ziduten, baina... Begira, gu, forma ematen dugu, eta gero pixkanaka, arepan forma. O fina. Pixka fina, baino, hazin berdezu ondo egiteko. Eta frigitzeko, klaro, nire ama, nire etxian, zulo bat iten du,
hemen, Zeratik? ikusiko izue. Errexo, olioa sartzeko. Sartzeko barrua. Bai. Ah. Nola dauka izena zure amak? Maria. Maria. Un beso desde aquí. Ay, y otro para ti. A tu estilo, Maria. Con agujerito. Baina, bestela ez da zuloa, Bestela ez da zolotuta, bestela dao frigituan... Nola izaten da, opila ez zuloa. Hori da, hori da. Nire gustatzen zai horrela. Eta labean be berdina, hau prozesua berdina da. Prozesu berdina. Berdina, baina labean itena. Labean itena. Ah. Utziko dugu, frigituko dugu, Bai. eta gero... Hone behar du papela gero zurgatzeko pixkat. Komeni izaten da, beti gauza frigituarekin, Bai, papertxo kentzeko bat- pixkat gehiagizko Hori da. olioa, ez? eta hau, esan bezala, bildu, eta oskagailua utzi, pare bat egun, 3 aguantatzen du. Honek ez dauka ez arrautzarik ez, ezar, azkenean da irina eta ura Irina eta bakarra. ura. Eta bakarrik erabiltzeko beste ontzi ban jarri, Bai. eta jun gehitzen pixkat ura gehiago. Vale. Eta listo. Eta ja honekin, ikusi ezue, ze testura. Eta hemen beti dira barrukoa gazia ero gozoa gai erabiltzen da. Normalian gazia. Bestela dago, beste arepa gozoak, Bai? eta dia anisakin. Ah, anisa botatzen. Vale. Anisa- Anisa alea ero anis likidoa? Anisalea, Ah, anisalea, vale, pixkat vale. horrela emateko puntxo, eta azukrea gehiago. Azukre. Eta azukrea. Bai, guk hemen azukreik gatz pixka bota diozu eta azukreik ez hori da bat, ez? Hori da. Hau, aparte utziko deu, Bai? eta jungo gea, pixka-pixkanaka, bestiaiak iten danean, Bai? ja ikusten dezue, hemendikan, zulotikan, ja koloria aldatzen dago. Liburu hasi eta gogortzen hasi da. Hori da. Baina, da, amazatu, Eta bota. eta bota. Bakar, egiteko labian, Bai? behar dugu, Venezuelan deitzen dugu sakar la cara. Da, olio gutxi-gutxekin Bai? zeiatu. Ah, vale. Eta Osa, bero-beroa dagoenean, buelta, golpe bat eman hor bakar, eta gero labera sortzen. Eta gero labea. Ah. Ikasten ari gara gaur, Zue. Bueno, zu Venezuelan zinenean, orduan zer kozinatu, zu hemen ikasi zenuen sukaldaritza, han egiten zenuen, ero... Han hasi nintzen ikastea. Ikasten, Ikasten. Eta gero hemen etorri nintzen masterra egitea, eta gero ja bonboiakin topatu naiz. Zautu Eta zuko badakizu. esateko mundua, eta Eta ja badakizu. hor geratu zara, ja. Bai. Eta bere bi bonboiak ekarri zizkigun hemen, Artista gainera, alain hemen, bueno, eskusoinuakin, eskusoinuakin. eta, jo, hemen musika eta dena izan genuen, egia esan, oso saio polita, Ordin zen zen, enborra egin genuela, ez? Bai, enborrakin. Orduan di gaina juntza izuela norbait, Bai, gozotegira, enborrak eta eskatzen da hori, ez? Etorri zian, bezero batzuk eskatzera enborra. Zei txura zeukan, are. Osua. Bai, pekatua. Oso ondo. Ikusten duzu, boro bila gelitzen da, hau ja atako dugu. Kanbora. Han, aragia, Venezuelan, horazio ze jaten da gehien bat, txerria Txerria gehiena, txerria eta behiako aragia. Oiaskoa, baita. Oiaskoa ere bai, Bai. baina gehiena txerriana eta behiera. Hemen bezala. Bakarrik arkumiak eta ez da oso gutxi jaten dugu. Eta arraia, zer da holan? Arraia pila. Arraia pila bat dituzu, claro, Karibe osuak, kosta handia, eta dituzu... Daneta. Gehiena, gutxi gora bera, da kazon, deitzen diogu. Bai, kasoia hemen bezaltzen dute. Tintoreta. Arrai zuri bada, zuria da, ez da da marrazon txiki badira. Bai. Eta tintoreta, bezala. Hemen Mediterraneoen aldea dago tiburoi txiki bat, izena du tintoreta. Eta gu deitzen dugu kazon. Bai. Nik hori kasoia prestatu izan dut, eta lehenko marinatuta, eta ero frigitu, eta, bueno, koxua holan zerekin ateratzen genuen hori, patata batzuk
Galiziarrera patata batzuekin, ala gallega izango bazan, pimento jakin, da piparratzakin da hori, eta olioa gero beroa gainetik, eta, bueno, goxua. Goxua. Bai. Gu desmigau Bai. egiten dugu, eta gero sofrito batekin, eta gero sartzen dugu sofritonan. Eta, claro, arepa de cazón. Eta empanada de cazón. Bai. Gero, claro, bakoitza bere izena dauka, ez? Eta adibidez, karne metxada, gazta orillarekin, gazta edam, hori gazta hori. Izena deitzen diote pelua. Pelua. Bai, ditzen da gazta nola birrinduta dago. Urtuta. Bai, eta, claro, arepatik, horrea, kanpoz ateatzen dira aragila eta izena deitzen diote pelua. Aha. Arepera juten da zanean, zuk esan. Mira, mi pana, me das una pelúa. Una pelúa, una reina pepiada y 2 jugos. ¿2 jugos? 2 jugos. ¿Los jugos qué? Bai, es que beti hauek edateko, edateko. du jugos, zumuak. Eta gero edari moduan hola, ardoa, garagardoa... Garagardua gehiena, baino areparekin beti zumuak. Bai, beti... Jugo. Jugo parchita. Parchita da marakuja. Ahí va. Marakuja da, hori beti hori probatu inoiz. Ba, ekarriko izo ez. Jugo de marakuja. Oso goxua da. Oso. Bueno, ikusten duzu. Ahí da kolore hartzen, Bai. Kolore berdin izaten dute, labean atara da, gutxi gora era. Bueno, aurrena sillatu iten duzunez, bai, ez? Osa... Ni badakat, batzuk, zuek erakusteko. Bai? Bai, itxoi. Bain, erakuriko izo. Hau improvisazioa da, Hau etzegoen gidoian. Alberto, gidoian non dago? Improvisazioa? Bai? Aha. Bale. Kontrolauta da. Txera junda. Karreitu lanak aurreratuta. Ni hemen mitjartian. Eta honi dauka. Hau dago. Una ez, urrengoa. Begira. Horrela gilitzen dira. Horre dira labekoak. Hala, ordan, hau da, lehenengo, sartaian golpe bat. Eta gero ikusten dezu, ja, labeako rejilla. Bai, markak. Etxean egin da. Hauek etxean egin da. Gozotegian, holakorik ez dago. Gozotegian regilarik ez dago. Hau, etxeko, esan dizu, gozotegian holakorik ez eskatu, ez daukate. Hau, etxean egin da dago. Ni ja, ikusi ditudanean bi marra hauek esan dut. Oso ondo, hau ja listo dago. Bai. Hau itxaldu. Eta hau, kamura, ez duzu behar. Hori da. Vale. Hau genaukan badezpada silatzeko ero, baina utziko du. Oso ondo. Eta, guain, plater txiki batekin, eta laban fina batekin. Nola irudia. Horrela ingo dugu. Ikusten dezu, nola gelitzen den barruan. Zuri-zuria, hala itxura. Enekin nolako zerbait izango zen. Mira. Eta guain, irikiko dugu, pixkat barrukoa nahi badezue kendu. Bai. Gero gurina pixka jartzeko edo zerbait gehiago jartzeko. Eta honekin jan. Eta guain, adibidez. Reina pepiada, pelua, dominó... Pelua, venga. Eta arepiletan, eurek orea daukatein da, eta momentuan frigitzen dute, eta zuezkatzen dute, bi dame 2 arepa. Eta pik, jartzen dute, momentuan, baino bakarri ondo beteta. Venezolanantzako garrantzitsona da, ondo beteta. Ez da, McDonald'sen da bezala, ez da, anargazke gusten duzula olakoa eta gero haulatatzen dizutela. Ez. Ondo. Zuk esan behar diozu, mesedes, gehiago ez, estás pequeño, mijo, estás pequeño. Hau honi nola haitzu zen? Hori, reina pepiada. Bai, zer zan, haundia esateko zen, indartzu ero... Papiao. Nire papiao, nire ikusiko zidaten, bete. Eta tamaino izaten da beti, haundia hauak izaten da. Normalian tamaino honekin, txikillak. Claro, gero ondo betetzeko... Eta zema jate dituzu olakoak? Pila bat. Ni gutxienez... Ez que hau, esan olakoak ikusita olan 4-5
lau asko dira. Nik hemen lauko. Ez da asko. Ez da asko. Zuetzako ez. Igual beste... Nik honek azten nahi jaten horrela. Oiela horri. Bai. Bani, bai. Honekin... Berua dago, Bai, bai. Atera berriak. Mentxe, begira. Hau zoragarria. Begira. Gaina honek gauzak hola mokaukuak eta, hau gozaba da. Eta ze falta zaigu dominó, ez? Ni orduan hau horrela... Zu probatu. Bai, ni gozetuta nago. Domino, ziela, babarronak eta gazta. Bai, kao, txuri eta beltza, Zurita beltza. domino. Zona. Eta honekin, pues... Pepiada. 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 Beste bat. Buah. Nik hori... Lau, ez dakit, dozen arde jango nuke dagoa. Eta beste horiekin berdina, osoa direnak, Hori da, ireki, hauek berdina, ireki guztu pixkat, Ireki. eta sartu hor nahi duzuna, ez? horrela, eta adibidez. Horrela sartzen ditu. Saltzen dute. Horrela, Horrela. Bete gehiago. Horre... Hemen jarriko ere bai. Vale. Bueno, ba hemen dauzkazue. Arepak, hauek etxean egin. Animatu, eta ikusi zu ez dauka inungo misteriorik. Momentu batean, merkea gainera, hau bai dala gauza Bai, merkea, hartu irinekin, eta ero barruan, guk hau sartu diogu, baina honi nik uste dut barruan edo zer sartu alzaiola. Edo zei, nahi desuna. Hau zen probatzera, ber. Lehenengo hotzak ero beroak, berdin da. Bilak. Pelua. Orduan eskatu alda, un surtido de... Un surtido de peluas, De pelua, pepiadas, eta... A ver, begiratuko. Kris, entzuten dezu etxia. Kris, hasi zego xua. Oso ona. Zenbat, jaten dituzu? Bete egiten du, baina... Holan... Goiz guztia mendian ibilita gero. Eta, esertzen naiz, litro bat de jugo, De jugo de parchita. de patxita. Bai. Bueno, eta, lau bost, bai, mongo nituzkenik. Zego xua. Oso goxua, eta ze gauza simpliaz, gainera hori da. Gero barrukoa, bueno, hori. Bai, barruko dauka. Hau dago, grazio. Hau bai, Mundiala. Zain Reina ez duen. Pepia gustatu zaio, Zaite ez duzu jartzen arepera bat. Kendu gozotegia eta jarri arepera bat. Euskal Herriko arepera bakarra. Arepera bakarra, bai. Bakarra. The future is in the arepera, tío. Baietz? Emaztia dago horretzen da. Txikito. Arepak etxian. Eskian eta gutzako bakarrik, Oso onak. Eta bueno, Venga, hau gatzen zego. venga. Gu, aurrera joango gara orain, eta probatzen, hau esan domino? Domino, hau domino. Hau domino. A ver, domino zen moduen. Hau, babarruna gaztakin. Oso, bai. Erra, baietz? Hore, bueno, gozotegia jarraituko, bion artean... Arepera bat. Olako txorineko, olako kaiola jarriko... Bueno, primeran. Donosti herrian, kontxa herrian. Primeran. Arepera, Horacio Sigor.